Kaixo nere super txiki eta super familiak, zer modu zaudete? Gaur oroitzen egon naiz, begira atzo egon nintzan, nere gaztaroko eskutitzak begiratzen. Ilusio handi egin zidan. Ta haitu naiz konparatzen, imaginatu, bera leno, eskutiz bat idazten zenun eta 3-4 egun, tardatzen zuen iristen, ez? Lagunari, familiari, dena delakoari. Ondoren irakurtzen zuenak, idatzi bueltan auskalo noiz eta beste 3-4 egun tardatzen zuen bere eskutitzak. Orduan konparatuet jolin gaur egun, ziztu bizian bialtzen den WhatsApp edozein mezu minutura daukazu. Eta horrez egiten du, bizitza azeleratu. Onerako? Nik esango nuke ez. Noski gauzak asko betu dira, teknologiengatik eta bar, baina azeleratu egin da bizitza. Gogoratzen zeat esperimentu hori, goxokiarena, marshmallowena, nola jartzen zieten, goxoki bat sudurpuntan ume batzuri, eta ikertzaileak zeitezun atea baino lehen berriro, esaten zien. Itxuiten baduzuen ibueltatu arte, 2 goxoki jango dituzue. Zer gertatu zen bere halako saria edukitzeko itxaroten jakin zutenak, gerora ikertu zen bizitza hobeago zutela, bai egoera pertsonalean eta lan egoeratan bizitza kalitate hobeagoa. Beraz, hortxe bota zuen hausnarketa. Aldiz, berehala ezin zutenak ekidin berehalako sari hori goxoki bakarra jantzuten eta beraien bizitza gerora pobreagoa izan zen, bai emozionalki eta lan aldetik eta harreman aldetik. Hausnarketa bat egin dezagun berehalako sari hauekin. Bai, eta ez galdu 29an dugun doak online tailerra gurasoentzako, eta gauza askori buruz hitz egingo dugu pantailak, sariak, denetarik. Bale? Ez galdu aukera.